Argiak, kaktusak, fotoak, aitortu beharra dago. Landareek edozein etxeri kolore ikutu bat ematen diote, baina ez dira apaingarri hutsak. Landareak etxean izatea, naturarekin konektatzeko era erraz bat ere bada, eta onurak ekartzen dituzte. Airearen kalitatea hobetzen dute. Landareek CO bisurgatu eta oxigenoa askatzen dute, airea garbiago eta freskoago utziz. Gainera, partikula kutsagarriak iragazten ere laguntzen dute. Hezetasuna orekatzen dute. Ura askatzen dute transpirazioaren bidez. Gela gehiegi lehortzea ekidituz edo alderantziz. Hezetasun gehiegi dagoenean oreka mantenduz. Temperatura erregulatzen ere laguntzen dute. Eguzki argia xurgatzen dute eta ingurua freskatu dezakete. Aire girotuaren beharra murriztu. Bada nahiko arrazoi, ezta? Jarri landareak zure bizitzan.